Green Expoko bizita honekin, gure Mexikoko bizita, erakunde eta enpresetako misioa bukatzen dugu. Gaurkoan, hemengo Gipuzkoar enpresan estanak bizitatu ditugu, baino alde zaurretik beste enpresa batzukin bildu gera. Konkretuki, hemen Mexikon, planta edo ezarreta dauden 20 enpresakin bildu gera, beraien esperientziak entzun ditugu, iritziak jakin ditugu, eta baita ere ze arazokin aurkitzen ari diren. Eta Gipuzkoako Foru Aldundietik esan diegu, bidelagun izan nahi degula, batez ere Mexikoko merkatu honek aurrerantzean eskaintzen dien bai aukera eta bai erronkei aurre egiteko. Bidelagun izango gaituzte, orain arte bezala, eta gure babesa eskaini diegu.